Zein guruzu? Barrindeo? Berritxo adira. Gauza bat ingo dugu. Bale, mengua, edartu. Aurretik, magia apur bat ingo dugu, bale? Zuk magia sinisten duzu? Bai. Bai? Energiatan, bai. Zeratu gara egiten, bale? Zuk kontzentratu behar zara eta isilik egon eta bakari begiak, bale? Musiko dugu. Amen. Ia, ondo ateatzen da, bale? Zoso, nabaritzen da. Opertzen nahi da, bai. Apur bet, ezta? Ba, bai. Hoi eskalatzen trapa izango zen, Bai, hori trampa da, baina hau magia, besterik ez. Dudekuak eta hori txarto, Bueno, ez da un txarto, ezta? Oli. Txe, ja, jauzi da. Hala, gauze, itxin, jarri horrelasko, zuek egin gauz, bale? Itxi horrela. Komo que nik egin? Bai, nire laguntza. Beste, hemen gainean. Hori da. Eta zu lasai, eta purka tolestuko da. Zuk hartu gogor, eta purka, Horrela. Erto? Nabaritzen dozu da. Gehiago. Ondo? Bai. Zuk bakarrik, Neko, igual apurtu ingo da, horretxiko du. Zi horrela? Bueno, hemen uandik txakolia bukatzen mani badu mantentzen. Ondo. Gutxiago bota behar da, baina ondo. Jolín. Eta txikula ez da? Ez, gogorra dago.